Bueno, ongi etorri Idoia, berriro. Eskerrik asko eta atzalde hon denoi. Esan dugun bezala, Idoiak Xarma bilerak deituriko proiektua sortu zuen. Saiatu gara pixkat horrela gainetik eta fantasia pixka batekin azaltzen, baina agian hobeto zuk azaltzen badiguzu. Nola sortu zen proiektu hau? Ba, esaten botute gisa saldu duzun moduan, ez dut ez duztila daulan aurkeztu sekula. Oso politxa izan da. Eta holaxe, zuk modu poetiko batenea saldu duzu. Baina, esan duzun moduan ni erizainan eta ibilinaz urte batzutan prestatzen, emagina izateko biharrezko azterketa, eirra dana, mirra medikuena betan moduan, erizainena bai. Baina, emaitzarik lortuarik. Eta orduan baldu zan momentu bat, replante hau edo ingan nabela dana, eta zan nahen, zek betetzen duz neri, nire helburua izan da, emakumien albuan egotia euren bizitzan ziar, zelan gerturatu niken mundu hortara, beste moten, zela azeitu nahike profesionalki bide hortatik. Eta, egizazaten botzut, beti da nik kontzientzia daukotenetik barkatu sexualidadiai buruzko gauza asko irakurri ditut, ez jaso duten eskuntzagatik, baizik eta interes propioagatik, eta pentseta jaten dela mundu bat superanitza, eta horren barruan produkto erotiko, jostailu erotikoen mundua. Eta hortik tiratu noen, eta gaur egun arte. Holaxe. Guk aitortu behar dugu, Xarma bilerak ezagutzen genuela aurreko bigarren kafearen deboraldian egon zinen, baina guk topatu dugu hemen aitzakitxo bat berriro zu gonbidatzeko, bigarren kafean gustatzen zaigu, jenderi bigarren kafea hartzera gonbidatzea. Ze lotuta dana. Dena lotuta, eta, ez dugu aitzakirik behar zu ona gonbidatzeko, baina topatu dugu bat, eta izan da streaming bitartez jarraitzen gaituzuenok ikusiko duzue pantailan, zozketa bat egiten hasi zinen, masajeatzaileen inguruan, eta orduan guk argazkiak ikusi genituen, eta esan genuen, hemen mota guztietako masajeatzaileek daude, batzuk beste baino handiagoak, batzuk beste baino zarragoak, baino zer dago, ez dugu oso ondo ulertzen. Eta orduan, guk jakin nahi dugu masajeatzaileen inguruan, eta nortzu baino hobeto hau azaltzeko. Esango zute gisa, ni behen asinungo oro jakilerik, eta gutxi hau azkenean trastu honein dago kixonez, ez? Baina, interneten esan duten moduan, internetako informazioa da, así que, nire txuletatxuak ekarri ditut, ez? Zeuen galdera danak erantzuteko. Egisa esaten botzuet, post horren horren ideia urten zan, noizien behin maletan daroieten jostailuak, ez da zaharkitu, nik harremana dauketen enpresak, noiz hemen katalogotik batzuk etaratzen ditu, eta beste berri batzuk ekarri. Eta azkenean niri geratzen jat, jostailu berri batzuk ero, inoz erabilitakoak, azkenean bakarrik bileratan erabilitakoak, eta uortuete jat ideiak, eta noiz hemen hori sosketatxo batzuk urtetzen dira. Eta kasu honetan, izan zen, hori, esan duzuen moduan, argazkixetan ikusten den, mikrofono itxurako masajeare famoso hori. Zenba gauzetarako balio duten? Ze mikrofonaren are oso ondo pentsatuta dago. Oso ondo pentsatuta dago. Eta hori, eta horren arira, enaen gura sosketia jarri beretan bertan bakarrik, eta purrate informazioakin osatu noen. Eta nik uste, interesgarra izazala, bintzat jasoten feedbackak hori transmitidu duz. Eta orduan zozketatzen duzunak, touch want izan du, ez? Bai, hori zozketatu da, irazlia urte zan. Behan du gatoz. Urrengoako, hori da. Eta nolako da, tautxuan da? Zein da bere ezaugarriak, zen materiala da, zertarako balio du? Jostailu honek, mota honetako jostailuak, datoz danak, 60. hamarkadan sortu zen jostailu baten evoluzio moduan. Bere momentuan, Itachi deitzen den enpresa japoniar batek, sortu zaben Magic Wand deitzen den jostailu bat, esan duen moduan, dokona mikrofono itxuria. Hau da, imagina biozue burua handi bat, eta mango batei lortuta. Orduan, bere estimulazio gunia izango da beti kanpo estimulazioa, azkenean ez daudelako gorputz barroen sartzeko diseinauta. Eta horrek emuten dut azkenien daukone anistasun dana, gaur egun masturbadoren moruan erabili leiken moruen, gorputzeko giharrak soltatzeko, ero lepoko minak arintzeko berabili leikela.
Orduan nik uste dut hori dela bere xarmarik handixena. eta personalki da gehixen gustotan jaten jostailunetarikoa. Eta, beraz, hauetan sortu helburu plazerrerako hau sortu zen. Printzipioz behintzat, esan duten moduan, markak atara zauen, muskuluendako masajea dure bat moduan, hori kontrakturak eta askatzeko. Baina, klaro, olako gauza bat hartzen duzu nian, norbaitxe egun baten esan gauzen, kontrakturak igual lankartien dauzketa porra eta solteta jaten. Eta holaxe. Bai, egisa da, historia oso kuriosua dela, sortu zan, hori, berez, esan da, giarretarako masajadore moduan sortu bazan be, eta kontsumitzaile kasu honetan emakumiek, emun sotzen beste erabilera bat, nire ustez guzti zilegi izana, baina horrek eruen zauen marka berai, eruen sotzan bere produktu ezagunenetik bere izenak entzera. Zezaten zauen, zela egomidan ere izena olako gauza obszeno baten edo ez dakitzu, kuriosua. Eta pentsatzen dut, hau ere teknologiarekin bat eginez, bere eraldaketak ere izan dituela, ez? Ze joera dago? Nora aldera edo abitzen ari gara jostailu hauekin? Esaten motut egisa, ez daukot oso argi. Adibidez, kasu honen... Baina esan gotu segatik. Kasu honetan, esan dutzueten jatorria, Magic Wand izeneko hause, irudikatu bezu gauza oso handi bat moduan. Konektatzen zala bere momentuan, korronte elektrikora da zan gauzat, entxufe duna, eta erosten duzu moduan, batidora bat eukitzen buruan, basakotzun masajeatzaile bat. Gerora, adibidez, marka konkretu honek kablia galdu zauen lehen galdiz 2015 garren urtean, orduan sortu zen bere berzino rekargablia, baina ordura arte eta gaur egun behon diokan, entxufia daukone modeluak jarraiketan da bizeten oso asko erosten den produktua. Eta gero, nik ustot, badauela adibidez, joera, egon zan momentu bat, jostailuak danak tabu ziena, edo, eskutuko gauza bat zan, vibradora bat eukitzea, orduan bilatzen zan, gauza txikixiak izatia, ez? Hori olakotxe mini vibradorak edo balak eta itzea jake. Dildoak ere izan zaio edo gauza berdina da. Ez, dildoa da, erderaz itzulpenik ez dako nitz bat, gure dagoena esan, da, jostailu sexualak ez dakona vibraziorik. Osa, sakil formadun, falo intxuradun, masturbadore bat, hori litzake. Vibrazio azkenean da, vibratzen da edo zer. Hori da. Telefonoare bai. Hori da. Askotan jotzen dugu horrekin, baina ondo da hori ez nuen garbi. Baina, kuriosu da, hau dana datorez, gure bokabularixotik derrigorrezkoa dela, mesedez gaur egun 2021 garren urtien gauz, eta mesedez ez erabili gehiago konsoladore hitza, eskerrik asko. Festarako gehiago erabili daiteke konsolatzeko baino, ez? Konsoladore hori nundik dator? Ze zarkituta gatu da nitzoen. Ze pentsakeratik. Baina ez izu pentsau, ez da inzarkituta geratu, ze gaur egun erabiltzen da. Eta nundi dator, azkenien momentu baten, naizta, esan duen moduan, ez? Tabua zan vibradore bat eukitxia, baina emakume geixenek bat eukien etxien. Eta hori beti egonda lotuta, zaatiakotzu vibradorat, bastakotzelako albuen gizon bat, sexualki beteko zauena, orduan, erosten duzu aparato bat, konsoletako sekarzaz bakarrik. Kotxaua, neskazarra eta kontsoladorekin. Seguramente asko zorion txua izango zen, momentu hartan eskonduta eusen beste asko baino. Baina, bueno. Eta hori xe, esaten ebilena, ez? Txikitsu hauak zeuzen apuratoan agujero, baina gero ikusten dugu, adibidez, 2019 Satisfyerrak eukizamen buma, eta Satisfyerra ez da, txikitsua. Ez da ez txikilla, ez harina, da gauzat, da presentzia daukona. Orduan nik uste dut, azkenien jostailuena eta geixo berbaitzen goilazen enean, bat eukitzia inolako lotzaik eraginak ez ez dagoeniz, da apurat guztuen araberakoa, gure oso handixoa, gure oso txikitsua. Hori bai, argi guloteuki, handixo bai zetiak, ez dauela zuzenki gura esan, plazer handixoa zorrora zikotzunik. Askotan bada, handixena hobeto, eski olako txikitsua bat, eta gaur egun daz, vibradora oso txikitsuak, potentzia oso handixoa daukenak. Nik Satisfyerra buruz galdetu nahi nun, izan da zu aditua zainean iraultza bat. Aditua zea, guretzako aditua zea. Hemen. Izan da iraultza bat jostailu erotikoen munduan? Nik esango nuke baietz, baina ez bakarrik
hostailerotik munduan. Ze oinarte egon garen, berbaitzen egon garen moduen, Magic Wand zan modelu horrena, gero 2000 garrena urtia zizanean, oso famatu gintzen Rabbit erako vibradora, honek die klitoris handako eta vaginarako bi estimulatzaile batera batzen dituen hostailuak. Orduan, iraldaketak ero iraultzak bai egon die hostailuen historian, baina satisfyerrak ekarri dau hori, kafe bat hartzen gabitzen bitxartian izgai izatiak. Eta hori lehen esan pasetan. Eta nik ez dakit, baina nik adibes esaneke esan gauza bat, igual, kuadriakoekin eta ez da, izan gauza bat beti aldosuna, indanik berba. Eta bapatien noen zan, que guapo, satisfaira, erosi, ikusiko zuz egual. Bai. Hola. Gomendatu izan gara, bai, gure elkarren artean. Bai, ahosa okuak asko funtzionau dau, naturalki tratau dan gai bat izen dalako, eta orduan horrek ekarri hau azkenian, gure masturbazioa maira ekartia, eta ez hori bakarrik, baizik eta zehaztia gure burua masturbatzeko ez duela bihar vagina barruan esebez. Eta hori ere ez, orgasmo vaginalak direla, zein da klitorianoa, oren jartzen ari den aurpegia idoia da zelagarria. Ikusten ari ez danaren zat, horrela egin duela, dardarizo bat, hola begiekin. Daue emoji bat berri xauen oso ona daukana marra bat, eta begixako lako lutza begira. Horixe. Konta iguzu, zer dago gestu horren atzean? Keinu horren atzean. Ez dakit, azkenian nik ustot esan dotzueten modan, izan barik ni inuleko aditurik. Beti egon da gure gorputzai etiketak jarri biarra, eta gainera normalian gizonezkoen partetik. Ez da lege bat, baina bueno. Eta beti da, lehen entzutezan, ninaz klitoriana, ninaz vaginala. Eta orduan, egon die, badauzie esan da, ikerketa batzuk esasko, horregati dagoelako ez jakintasuna, esaten dabena, jentiak esaten dauena, bere erako orgasmura heltzen diela vagina bidezko estimulazioagatik, da azkenien zeharka klitorisa estimulatzen dalako, baina barnek aldetik. Edo hori da, zona G, punto G estimulatzen dalako. Eta zer da punto G? Horbe bai dauz beste ez daulako argi, dau ikerketa bat asaltzen da gara izen lehikela emakumezkuok badaukoela prostatan analogo bat, eta horren estimulazioak sortzen da bela, orduan, da egisa dala gauza bat, oso komplejua, ondiokan ez dagoena ganoraz ikertuta, esateko moduan, ez ninaz vaginal edo ninaz klitoriana. Da bastante, da zaila, zenbuten daudela modu bakarra heltzeko, orgasmora heltzeko, imaginau, ez dakit, badau pertsonak dauken abilezia titixak ikutziakin orgasmoa leikenak. Eta pentsatzearekin bakarrik ere. Edo ametzetan. Ikutu gabe norbera. Horrekin buten doa laskenean gizonezko hilotutako gauza bat izan dela, baina emakumezko bebe gai gare. Orduan, nik uste tarki izan dabena da, buruak daukola behintzat edo zerebruak daukola erantzunkizuna handixa orgasmora heltzeko momentuan, eta ikerketa gehiago egonezien, nik uste hori dela geratu beharreko ideia nagusia. Eta zuk ustezu, guain komentatzen eginean, kontzeptu hauek gaizkera biltzen ditugula, eta heziketa sexualaren faltagatik dela? Falta zaigu heziketa sexuala? Ez dakit eskoletan edo etxean? Falta, ez dauku. Bai, hori, bai. Ez da egon, ez da? Hori da, ez da. Orain arte behintzat. Ezin jako deitxu heziketa sexuala, 2 urtetik behin, 2 orduko tailer bat eukitzera eskolan. Sentitzen dut, baina ezin da. Eta enbuten da, ez dakitzu, heziketa sexuala da gauza bat azibiako litzakena umiak garenetik. Azkenean, izaki bizidunak, gara izaki erdera esaten dana, seres sexuados. Orduan, gu jaixoten garenetik eta hiltzen garen arte, sexualidadea da gure parte bat, eta ezin ja separau. Eta umetan sexualidadea bizitzeko dau modu bat, pubertadian beste bat, nerabezaroan beste bat, helduaruan beste bat, zahartzaruan beste bat, baina beti dau gurekin. Orduan, eukikoa gauke naturalidadea tratauta, eta, zoritxarrez, gure sozializazioa etxien azten da, gerora eskolak dauko bere papela. Orduan, faktore ezitzaile asko sartzen die hortan. Eta biedie, baliabide, minimo batzuk, eta nik uste gaur egon, gure gurasoek igual etza bila euki, baina, zorionez igual guraso bihurtzen garen ian, bihurtzen bare. Izengo gare horren aldaketa horren bide. Akaso salto handia egon da, ezerezetik, informazio ezatik,
orain oso gazte eta berde direla, umeak ere informazio eskuratu dezaketelako internet bidez, eta horrek akaso gauzak zaildu egiten ditu, ezta? Hor kritikotasun puntxu bat behar da, eta sekula baino beharrezkoagoa dela. Kuriosua da gainera, zaten dozuna, hain bertan izango da seguramente historian zehar eskura behintzat informazio geixen daukoen momentua, baina asko eukitze horrek ez tozku laguntzen, zuk esan duzu moda, zeka jakin inbida eukibida, beste informazio bat eukibiozu, informazio hori zelabaitz filtrau alizateko eta geraketako egixak edo, bueno, entzat, oinarri bat daukien gauzetaz fijatzeko, ez dakit eta bestela, hori ez dauenez, dauku kalian jentia esaten, edurra dana plastikua. eta holako txe gauzak, informazio mila dau, eta orduan, ez da nierreixa, eta ikusten dozu, oine informazio pila bat adibidez, ez da, sexu bidez transmititzen dien infekzioi buruz. Eta aldiz, oin bertan, edo azkenen gurtietan, sekulako gorakada egon da hortan. Orduan, horrek ekarten dau pentsetia, danok teoria hobeintzat badakigu, baina gero praktikara eruate horretan, hor dau, desajusten moduko bat, ze gero hori zifretan eta ez da isladatzen. Así que, bueno, irudikatzen dut horrekiko dabela zela baitxeko, esateko eukiko dabela, hori, informazio hori, gertuko bide batetik jasotzia, eta ez dakit. Eske azkenean konfiantzazko iturri batetik gainera, ez? Ez edo zeinek esan da, edo zeinerata enlarazita. Oin bertan, gurasuen gana junezkero eta hola, normalen gurasuekin dauken, depende ze harraman mota dakotzen, baina ez da izaten olako gaixetako, gaiei buruz informazioa lortzeko joten duzun iturrira. Eta igual jokozu, zeure kuadriako beste batena, berak ikusi dagoela, ez dakize zoritxarrez, ez dakize porno pelikula, eta esan dau, hau inbida holaxe. Eta orduan geraketa jako golan, eta astutxe jako pornua, Spiderman dan moguan, fikzioa karri dela. Eta gainea batzutan ere, era agresibo batean, ez, azaltzen dituela harremanak, beti ere gainea menpekotasunean, adierazten dela, emakumea beti menpekotasun batean, ez, azaltzen dela. Hori da, transmititzen ditu balore oso oker batzuk. Beste asko, guretzan, hor barruan dana topatzia, egongo da etikoak dien pelikula batzuk, egongo da moduan etikoak dan informazio, da zilegitasuna ondixo emunal jakun bat. Osasuna, ez? Osasuna bere kontzeptu zabalenean ulertuta. Gertatzen zaizu zuri bileratan, bueno, argitu behar dugu, guain ezin dituzela bilerak egin. Zoritxarrez ez. Baino, zuzeneko salmenta egiten ari zara. Hori da, bai, neiken bakarrazkinen ondiokan aktibo mantentzeko edo, da alatabe, baten nere gana joten badau, nik nere ez da izu zintzotasun danakin saiatuko naz orientatzen, ero asesoratzen, eta hori, zuk esan duzun moduan, eta nek ikusten bot, eskatzen doztanak benetan, o nik eskenien naikenak ez daula bere biharrak asetzen, ez dutzat salduko gauza bate ez dana hortara. Baina, bueno, egoketan, aburrati, dana hobetzen dan. Galdetu nahi nuna zan, bilera hauetan gertatzen zaizun, agian, bilerak eskatzen dizkizutela produktuak ezagutzeko, eta bukatzen duzula, aholkularitza gehiago egiten produktu salmenta baino. Esango neuke hori pasau beda dala gauza konteindotela. O behintzat nire sensazioa hori izaten da. Nire helburua beti nizaiatzen az divulgazioa izatia, ez azkenean. Eta kuriosua da, ze nik bilera honek aurrera roten ditxo, bilera talerrero, eta nik ez nien asegon sekula eta persex bilera baten. Orduan, nik transmititzen dut, edo nik itzen ditut bilerak, niri jasotzia gustako jaten moduan. Eta kuriosoa, ze bai jasotzen duzu feedback hori, nik beti galdetzen du, baten bat egon da lehena, eta eskenien, esaten dututena, nik ez tokot zerekin alderatu nire burua. Eta jente asko esaten duztana da, guegon gitzen, ez dakizu, despedida baten, edo jai baten, ez dakizer, eta garek erakutzen zozkun, olako, ez dakize aparatu erraldoi, eta eta erosi, porque, guau, da superrona. Ez da nire helburua. Eta esaten dututena, sortzen dan askotan, sortzen dien konversazioa, sortzen dien galderak, eta deskubritzen dien gauzak, daneri geixen beteten doztana, eta bukatzen tenean bilerak beti esaten dut, zuetako batek zezer berrexo ikasten badau, netako ederto. Horentxe komentatu duzuna gainera, ez? Askotan nola egiten dira horrelako bilerak, ez benetan ezagutza bat nahi dalako, baizik eta guazen tonto nahitea. Hori da. Hau da, sexualitatea tontotzat hartzen dugu. Barre. Gainea norbait ezkondu behar danean, esan nahi dut, ze kontzeptu dauke gure sexualitatearen inguruan, osasuna izateaz
aratago esan nahi dut, beti ere txikitkerietan eta tontakerietan akaso gelditzen garelarik, ez? Nik irudikatzen dut hori etorreleikela lotzatik edo, ez azkenian lotza emoten duz nire lagunekin horrena berba itxia, borduan, zelan ingot berba lagunekin horrena, alkola eta barre hartien, inoke inorre serixo hartu barik edo, galdera batzuken nahi dutena galdetu, baina, como que no quiere la cosa, erantzuten duzten, baina da, holan, ez dakit nik ez dut euki egoera horretako zerarik, bai, badauze talde batzuk aski hau dauzenak, ero bai dauzela igual modu jaikor batioan, ez da lain serixo etxe baten, sofa baten jarritxa, baina alatabe nik uste dut ez dela sortzen zera, hori eta dana seriotasunez hartzen dan, o niri bintzat pasau gatena. Imaginatzen dut, danon artian sortzen dan, esan da, giroa edo. Girua, hori da barkatu jaten urtetzen. Girua moduko dela, eta, bueno, hori, danone esku dau, eta hori, beti ez da urtetzen olako ondo. Euki danetik pasabe izan jat, baina, bueno, nik uste dut orokorrian helburua betetzen diela. Jende aldua izaten hasi da. Esan dezakegu hori. Ez pentsau, gero gainera, askotan aztu itxegat, ez dut galdetzen banamanan zea dindaukon bakoitzek, baina, bueno, gutxi gora berakua, eta euki izan dut, hori 20 urteko tarteko jentia, edo 60 ingurukuak, eta kuriosua da, ze askotan galderako zoantzerako izeten die. Bai. Ara? Osa, bai, hori kurioso da ez dakit. Osa, benetan adinak ez dauko nik uste zuzeneko eraginek. Edo, pentsa dezakegu hor, erdibidean ez dalago egon behar bezalako eziketarik, ez? Hori da. Duela, hainbeste jaio zirenek eta egunguak. Azkenian, itxendien galderak danak die hori, gauza berrixak deskubritzera bideratutakuak, ero esperientzia berrixak esperimentatzera, ero dana dago horrekin lotuta, ez esango egoten da. Eta nik galdetu nahi nizun, bueno, a ber, txoin, gure galdera pribatuak egin daitezke? Jakina. Gu oso irekiegea. Bai, mesedez. Bota. Oain lotxatu inaiz. Ez emakumea, hau babes leku bada. Zu pentsau, nik kontatzen dutela gaur egun vampiroi buruzko telesailak ikusten ditu dala, mesedez. Beak hori bota ostean, Bai, txoin, bidagoza bat ingo deu. Ari dira Twitchlariak, idoia, igual ez dakizu, baina Twitchen gaude. Ba, ez nekixen. Momentu hontan. Eta gure Twitchlariak ari dira hemen, gure txatean, arratsalde hon esaten, eta ez ditugu agurtu, barkatu nere akatsa, haupa denoi, Riberrok, Artobeltz, Marko, Bede, Axuribeltza, denak, eta galdera bat indute. A ber, ba. Inigo ez da zuekin mutikoak ez baitute bere lekurik gai hontan? Ez. Ez da kasua. Ez da hoi kasua. Kasualidadea izan da. Argiten behar deu, kasualidadea da. Bai. Inigok ezintzunean, edo ez du egon nahi. Edo euskalo zergatik, baino... Ez dakigu nun dagoen. Gaia ez dago lotuta... Baino, kasualidadea izan da. Guztiz. De hecho, usten bostazu esaten, eukidoten bilera danetatik, nik hobeto pasatzen dutena, die mixtuak. Mistuak, asko ze saltxatu biperreio. Dasko aberazgarrizoa danontzat. Beti be ezagunak dienian, osagurotesan nireike gauza, konfiantza bat egon bida pertsona horrein artean, baina emakumezkoak izan, bai gizonezkoak izan. Egisa da, hasieran komentatu den moduan, emakumezko guatzen garenean, sortzen da beste giro moduko bat, baina eta bonian hori, mixtuak eta izaten dienen, azkenen interesa dau, bai norbena sexualidade esagotzeko, bai parekuana. Orduan, izaten da oso aberazgarria. Así que urrengo baten tranquil, inigok maixen dekua, vamos. Inolako problema barik. Hirugarren kafe bat hartuko deu, eta inigo menongoa, eta zuek, Twitchlariok, zuek ere galderak egin nahi behituzue, hemen txatean galdetu beldurrik gabe, Idoia, zu, esan duzu, erizaina zara, eta hilerokoaren kontuetan ere aritu zara, landu dituzu. Bai, formakuntza bat itxeko aukera eukinaben, eta hilerokoan ezitzaile izateko, titulu ere mususten zela, papel gainen oso ondo geraketan da nabakitzu. Eta hori bai dela tabua, esango zenuke... Tabua baino esango nen ez ezaguna. Ez ezaguna. Ze emakumezkoek jasaten duen beste gauza asko moduan, normaltzat jotzen da, normaltzat ez dien gauzak. Eta oikua izatiak ez dauna izan normala edo sasuntxua danik, ez? Mina iburuz ingeiken, inbageike berba ero. Horrati da kuriosua, ez? Bueno,
bai nik ustot gutxinaka, esan duen moduan, hostalioen asuntua eta izen leiken moduan, nahi dut pentsau edo, ze, klaro, ja eskola garaixen ez nau eta ez dakite zelan bizitzen dan bertan, baina nahi dut pentsau, tanpoiak eta konpresak aldatzera soia zenian komunera ja ez diala eruaten droga moan poltsikoan gordeta. Bida gauza bat kontatuko izut. Pasadana aste honetan Bigoko unibertsitatean. Bigoko unibertsitateko ikasle elkarte batek bere intentzio, ez dugu bere intentzioak zalantzan ez ditugu jarriko, baina intentzionarekin ekimen bat proposatu zuten, eta bereiek esate zuten azan, behar balin baduzu edo tanpoia edo konpresa edo emakumentzako ilekua jasotzeko, ilekua daukaten pertsonentzako produktuak, jun irakasle baten gana, edo garbitzaileen gana, edo unibertsitateko langileen gana, eta eskatu boligrafo morea. Benetan? Aste hontako kontua da. Eta eskatu boligrafo morea, eta orduan irakasleko langileek badakite boligrafo moreak esan nahi duela, edo tanpoia edo konpresa edo horrelako zerbait, eta emango dizute. Bueno. Aste hontako kontua da. Bale, holako gauzak ez daue laguntzen. Eta dana da oso ondo, benetan nebilen esaten, hala ze ondo, eta esan duzun erarte, esan boligrafo morea. Ai ama, benetan. Bai. Ze gaizki. Bai, eske horren aurrean, ez oinoku, leheno komentatu duzunean, nahi pasatzen zait, ez daukat inongo arazorik esateko, adibidez, ez? Eukitzen detenean, edo, regla, hierokoa, edo zer gauza dela. Esan itxen dut, gaina propio esaten dut. Ez dut esan gaine, ozin pertsonarekin, ez, hori baita nire intimidadea, hortu nahi detenarekin partekatu dezaket, baino batzutan ere gustatzen zait, hori normaltasunez hartzea. Baina, konpresa bat, edo tanpoi bat hartzen bat eskutan, kontuatzeako, hain naiz dia txiki sartuta eskun, da korrika baten, nola zerbait txarra ingo banu ez dela, eta errepente ikusten du nere burua, eta esaten, baitena favorez, eta naiz konturatzen, hau da, automatikoki txertatuta daukan nere buruan. Oso errotuta daukagun. Oso errotuta. Da gauza bat zoritxarrez, gure holan jaso duena, eta horrako gauzak aldatzea oso zaila izaten. Edo espresioak ez gaixo nago, eta horrelako, eta nik askotan esaten dit, gaixo, zu oso sasuntxu, zaude horregatik daukazuna. Eta horrek, hori da gauzat, ez dana ezagutzen edo, eta da, ilekua, tensinua, ero temperaturia dan moduan, beste bizizeinu bat dala. Eta ileku eukitziak nahi dago esan, gauzak ondo doia zela. Orokorrian gero, minak eta alde batera utitxa, baina ilekua eukitzeko gai baldin bada zeure gorputza, nahi dago esan, energia nahikoa daukola, hormonen igo eta jeitxiera horrek itxoko, eta ilekua gertatzeko, orduan. Ondo, beti da notizi berria ona. Bai. Eta aipatu behar dut, kontatu dudan bezala, Bigoko unibertsitateko kontu hau, kendu zutela kanpaina hau zabaltzeko gaina kartel batzuk egin zituzten, eta kendu zituzten, ze jendea sareetan ohartu zen, kexatu zen, unibertsitateko talde feminista ere kexatu zen, ze hau etzan berez unibertsitatearen ekimen bat, unibertsitateko ikasle talde baten ekimena zen, eta kendu zuten, baina bai, sareetan sekulakoa. Kendu zaien boligrafuan asuntuagatik? Hoi da, bai. Guk hemen komentatzen genuen bezala, jendeak esatu zen, esateko, eske horrela etzea guztiz kontrako lortzen ari za, normalizazioa. Honek ez gaitu laguntzen. Ez zabatu egiten gaitu, ez? Beti ere ezkutatze prozesu horretan. Eta gainera, egiten badituzu pantxinak eta kartelak eta mundu guztiak balin badaki boligrafo moreak, hau esan nahi dula, boligrafo morea eskatzen balin baduzu. Ja, berriro estigmatizauta. Berriro, eta mundu guztiak ja badaki zaren eskatzen. Eta kendu dute badagoelako sareetan baita mugimendu bat, eta ez dakitzu, horren parte izango zen, nola zuk badaukazun zure Instagrameko kontua, ez dakit, kontzientziatzeko eta gauza hauetaz kexatzeko eta gauza hauetaz ez da kritikatzeko, baina irakasteko eta pixkat hezkuntza hori zabaltzeko, azkeneko urtetan badago, ez da, sare sozialetan tendentzia hori de, hau gaizki dago eta honengatik dago gaizki. Gaizki eta gero baita, soluzioak ere ematen direla, ez? Ez da bakarrik kritika moduan, baizik eta esan, begira, hau horrela baino, zergatik ez dugu horrela egiten, ez da? Nik uste dut, lagungarrixena kasu hontan azkenien dela ikusgarritxasuna emutia. Eta, telebistan eta normaltasunez urteten die, tanpoien eta konpresen esan da, iragarkixak. Baina eske,
Ilekua ez da urdina. Hori esan behar dizu, baina ez gara pitufoak. Eta are gutxi hau, nik behintzat ilekua, ilekua torte jatenian, aurreko egunetan espana sondibili eta sekulako mina jasaten ditut, orduan nahi duten azkenengo gauzia da tanpas bat jarri eta buruz bera olako. Txiri hueltak ematen jarri. Normalien ez dut dukitzen gogorik hortarako. Eta oin esan duzula, aurrekoan entera honitzen, oine omen dau Netflixen edo oso fama hartu dauen telesail bat dela Los Bridges. Bai, ikusten dugu. Gossip Girl zarra. Hori da, baina eski horrela da, bai. Bai, irakurren aurreko baten, antzanez, kapitulo baten, protagonistetako bat komunera doia, eta ileku agertzen da, eta gorri agertzen da, odola. Wow. Bai. Eta aste honetan beste batean bai, Firefly Lane, oso gomendagarria baita, eta berdina saltzen da gaina, praka txuri batean, hortxe. Dena, egon behar dena. Gorriztatuta, eta esan nuen, oso ondo, jakina baietz, ez? Eta beste pertsonaiek nola... Bueno, beste emakume bat sartzen zen, beste emakume gazte bat, eta nazka bezala erabiltzen, adierazten zuen nazka, aurpegi jartzen zuen, eta beste aldiz, oso harro esaten zion, begira. Eta jartzen zion aurpegia horrean, ez? Orduan, bi emakume hor, bata, pentsakera, entzineko pentsakerarekin naiz gazte izan, eta besteak ez, aurrez aurre jartzen zion esan ez begira, hau da. Ez? Hau ere ni naiz, eta zeitin axola, zer diozun, zer pentsatzen duzu. Nik benetan pentsetan dute, kasu honetan hori, ikusgarri itxasunak izango dala gutxi, poliki behintzat honekin bukatuko dauenak, ez? Lan asko da itxeko, eta esaten dut, eta gugane aldaketatxoekin bidie, eta sobre todo guk hori transmititzen duenean, ez? Gazti hauak dien pertsonei. Nahi dut pentsa belduko dara momentu bat. Eta gero, hilerokoa ere bai bere konpresiotasuna badu, esan nahi, eta aste bakoitzean desberdin sentitu gaitezke emakumeok, hau da, zer janari edo elikagai aukeratzen dugun ere kontutan izan beharko genuke, nola egiten dugun ze aktibitate, esan nahi, hor badago, ez? Asko zer jakina, osasunarekin lotutagoena. Importantien esango nuke dala, guk behintzat, behintzat, sinisten dan gauza da, hilekua dala gauza eta islaua. Zagitu, dala gauza bat, hilabetian behin pasatan dana, kasu hortan behitu, oin hilekua hitza, azkenen euskeraz da, eta daukoen hitz bakarra baina. Nire kasuan adibidez ez da egokintzen, nik ez dakot hilekua, hilero. Nik hilabetia, urtea dauzko 12 hilabete, baina nik ez dauzko 12 hileko. Imaginatun dondi moduan jente asko. Baina, esken menstruazio hitza be oso politia ez da. Zoritxarrez, baina, Eta gogorra egiten da, ez? Esateko garaian, auskatzeko garaian. Bai, ez dakit, baina, igual dutzo. Astu jasen ebilen esaten, imaginau. Ez, nik uste komentatzen nahi zinela hori, egunak berak komentatu dizut, aste bakoitza ere desberdin izaten dela, ez? Hileroko bakoitza dela mundu bat. Hori da. Eta obario bakoitza ere bai, ez da berdina. Ez, hori... Hori mito da? Ai, konta iguzu favorez. Esaten ebilen moduan. Tarteka, Edatuta dauzen pentsakerak, ez? Bat da, hori, zuk esan duzun moduan, hilabete bakoitzean, hilekua etortzen den bakoitzero, obario batetik askatzen da obulu bat. Eta hori ez da holaxe. Ez da erloju bat esaten da bena. Hilabete hau bestia. Ez, guztizko hori mito bada. Gauzia da gainera, obulazioa gertatzen den momentu esaktua badauze gorputzeko adierazle batzuk begiratu lehizkela, baina horre beti emongo duzku data edo momentu holan orientatibo bat. Jakitzeko zen momentutan obulau duen, inbiko gauke hilabete oso baten ziar, X denboran ziar, ekografia bat egunero, eta klaro, hori ez da oso viablia. Ez. Baina, eta hori, eta gero nebilena esaten, ez, hileko ez dana gauza bat aislaua, ez da gauza gertatzen dana X denporatan, eratzen tal, hilekua daukot. Ez, hilekua ziklo baten parte da, horretik komentatu zuna astiena eta aste bakoitzak, edo, fase bakoitzak bere garrantzia dauko, bere ezaugarrixoak dauzko, eta horren aurren guk modu baten edo beste baten erantzun geike. Eta nire askotu gustatzen, oso kuriosu da ez, askotan esan du bai, eske ez naz niria hormonak. Eske hormona dauzkat altzea dut, eske ez dia hormonak, zara zu. Eta hormona horrek, zure parte dien moduan, zuk dukotzu lau fase, zure zikluan ziar, eta danetan zara zu. Eta punto. Eta zuzara ninean, hormona batzuk dituzu gehiago gutxiago, zure bizipenen kin alderatuta, eta zure pentsakerak, eta guzti horrek ere kimikoki ere gure erantzuna duk. Gauzia da, olako esamoldiek, eragiten da bilena da, gure arrostasun bat eragitea, gure barneko prozesu bati, emuten dut zau, kanporatzeko, oitxuria ero, die hormonak, hormonak zeu zara. Eta, orduan, zeure
zikluan zehar jasaten duzun gora bera danak guzti zilegi die, eta ez dakotzu inoi arrazoiak emun biharrik. Egun baten egotiarren hemen goixen, eta horrengoan hor behien. Eta esan, zeike baiz, nik uste dala, ogula bindotelako, ero ez, baina jakin guzti zilegi dela, eta hori ezala zu. Ez dala hormon, ez dakitzu. Esan du, eta gaina honekin bukatu behar du, ze denbora aurrera doa, eta agur esan behar dizeo. Ja, Hirugarren kafe bat mesede. Hirugarren kafe bat hartuko. Laugarren bat eta bosgarren bat. Jo, esan biot, ez nekizela ontsi bukatzen zala, baina itxialdi moruan, uste dut, bueno, perfecto, geratua, perfecto. Oso goran. Izan da, itzegin gabe, baina ulermen kolektibo bat, maiteut kolektibo bat euki deun bezala, ulermen kolektibo bat euki deu, eta aurrela bukatu behar deu. Eskerrik asko, idoia. Sareetan zu jaritzeko? Esla da, Instagramian xarma_baja bilerak kontuatzian nau, eta gero Facebooka beba dago, baina, importantienan ikustotu gaur egun ja Instagrama da bakizu. Idoia gurtzen dugu, baina guk gauza asko dauzkagu kontatzeko eta laizter bueltatuko gara.